Uste dut zure zenitarteko gainera uki zutela beste gerra ostean, Mendatan edo Gernika inguruan makiekin beste historia bat. Hor oka zuluen, musikako oka zuluen, hor makizek eta barazo horiek auki bien enfrentamiento bat, zeroketa bat gabar. Dirudienez makiz talde bat ametik. Hori berrogeiko hamarkadan izango zen. Nire itxe momentu hartan Iruñan zegoen zodotzan, horretik kalkuetan, berrogate iruen edo ez dakit, zigur ez dakit, hori haukien enfrentamiento bat hor, eta gau hartan, Lizarra Bazarrezen gabaz ez dauzela, fregaderako zulutik, zeka horren fregaderia hoten zen, eta arriskua, eta zulo egite bat gure ekortako, orman zulu bat eta kanpora, kalera. Eta handik, haur batek esan zoiena zerbait jatekorik badauen. Da bueno, babarruko esan zoien sartu eskero bai, urte bat kanponantza ez amata bargize. Amata eta persona bat agertu izan bat zerrezen esaten makiz zala, eta inerro barik zegoela, eta gelitu zela eta beste kuadrilla berrantza, eta ere esan eman zoen instruzioek baserri hartara joteko horkera befiar. Ordu noren artean behin informazioa ebiltezan, nor zan nungue, nok pentsatzea ban, eta txinauk egin eskutu dute, bat zepetzen makize, dirudien ez dakit, azte hiru azte edo, zehor arazo badek egur. Hori gatzen da azkeneko lekukue, dekon kabreuaz, azken lortuko dugu, baina ez da kontaten. Ordu ez dago gure zer jakin, historia horrekin eta neko pasoala bere bizitza personalien, neko zamin eta auki bat zela, eta orduen ez da gure zer kontu. Norbenga kontatzen dugu, eta pentsatzen dugu kontako dagoela azkenien. Eta orduen auki bien eskutu dute etxien, Lizarra Bazarrezen. Idimeta baten barruen, idimeta faltzo baten barruen zulu baten je, eta nahi izeban egune, eta gabaz urteten izeban hanka lurzetzera eta jatera edo beren birrezenak ikera. Osokuek eta azkenien, tio baten izenien itatzoin pasaporte eta bizan orduen, eta trenez bialdu bien identifikazio faltzu batiaz bialdu bien astoria zerantza. Eta osoko batek, mesa hostienan albizen, nomekan, Lizarra ben sozer badabil Lizarrakuek, Lizarrakuek zozen iraikin eta baserreko zen sospetxosos, rojos zapatistas. Zekabe eta betxakorrek hausikin dabe. Iraikitek eta, apurraten boskaute. Hone, txakor kristuek unio disgustu eta bilar, kendu binen ganetik, eta goza kurioso handik hilibetera dago, epe batera, autobuskadiek, barzoiek albizera. Bai gure baserri eta inguruko beste irulo baserri erregistro egiten makizek topetan. Eta ja zorionez aldeta gozon, eta duen ez egin darrakau. Nietia komentatzen duzen Lizarra eta beste eta ez irulo baserri, eta oio tokizek eta adanak erakatzen ari barzoi piondio bat autobuskadie, adanak lasai eta nazi hartunde, ja aldeta gozan. Salaketak eta egote ziren, eta dira beste trageetariko bat, herri hontakoe. Hemen eskutak, bai behin ezke, eguazorieri salaketa erute bana, hausuko esan. Esan izaten ez dakit, albizen gari hartan, lokatu ziren. Danak ezagutzen ziren. Eta orduen, genekako arrazorietan ezaten, antzakurrek gauzik dabe eta orso zer, eta getu senti hortan. Esan izaten, eta askotan zenitartekoak. Hoi da, gerra zihir bateko tragedia. Segunda Guerra Mundialen, frantzizak ibien, tragedia bat okibien, kolaborazionista dela eta ez dala. Ez zaila alemana zan. Ez zaila eta kolaborazionistia, bertoko euskaldune eta askotan zenitartekoa. Hori zan, okibien, eta mine, eta askotan euren hartin ere
Gana de revancha, izango dabe la reconciliación eta dana, baina ikurri legalizo binien haintxe Claudio komisio berregonzan eskuteko mendatara, mata-materi ikurri agun sartzeko intentzioarekin. Berak entzuniko gerra hostien arenagotan, bingantzi bidabela eta, lasai jefe, lasai eta gitxo.